itxarri izula. Ja, barkatu. Tu, nik kontatu izut lehien proban neska batek belaunata zula. Bai. Hornea. Era dakigu. Bai, zite deu, tio, eski pertsona, hori. Pelikula bat ikuste deu? Venga. Venga, ba. A ver, hemen dazkat. Kutxia zuri da, Isabel? Ikusita. Mas palomas? Ikusita. Irrien lagunak? Aukera bat. Bai. Venga. Itxoin, beste dakat hemen, torri. Zer da hori? Olympic Movies 2026. Zer da hori? Jo, tio, ez dakizu bat, talde bakoitzak indegu laburmetei bat. Ah, bale. Ikuste deu? Ikusiko deu? Venga, a ver, Ui! ama. A ver. Zu, Hernaniko gazte. Etorri 8. probara. Bai, alaxe da. 8. froga, iritsi da. Hernanin, aste luzetan ibili da jendea lanian. Aktoreak, denbora luzez. Eta bai, Hernaniko gaua izarreztuteko deu. Covid, Estraba, Hernaniko merkataritza, asko galetu iguzu ez Herren ingurundan. Gaur ikusi beharko deu. Zet, behin gehietan esan dizuet, berak ezin dira bazi, sari oberena, ezin da, ez da aktore oberena. Kanpako hauek. Galdera bat, bai? Sarrerak, garinen, zintzarrin, kide? Behin gehietan esan dizuegu, irikia da, publikoa, zenbat alizarrekotatu behar da? Nik ezagit zuek, baina ni oso urduri nago. Ja ikusi leiotikan jendia oso guapa eta oso guapotorria. Akizue Maritxuka joi, dardarka utzi dugu. A ber, Hernaniko laburmetraiak, ze kontatzei guten, ze zerren inguru dian. Gozen. Nik ez niri, maioakin joko, zaitu tripi, pixa jotzen, duen diki, keba ez du jotzen, truko triki. Zein barne produktu gordinaren balioa, hepatitis gabeko lurren desioa, arrakasta arroputz, depresiboa, agresibo pasibo ez da, genero bat, amorua ferratu nahi didazu larruan, maite zaitu xuxurlatzen dezu buruan, amets bat dezu, esan altuan, nire ukabila zurei, urdi barruan. Outfit check. Zema balio gozabakoitzak? Bani naiz, egia esan birtzi klatu-klaturen. Birtzi klatu? Bai, orduan, suposatze erosinuna emausen edo euro bat, edo 5. Hauste dala mangokoa. Bai. Enaiz batzen, 20, 30, eta galtzak, average, ebaita, 10, 15, ez dakit. Osea, guztira, 60 euro, no? Más o menos. Bai, esan liteke. Eunea ez da irizten, no? Ez, nire naiz chip queen. Oida. Bertzi klatu. Barkatu, Olympic News. Olympic Newseko protagonista zea, ja. Ja, beti atatzea eta beti atea bartzea. Sari bat ez aina, Laizterri ditxikoa. Sari bat ez aina. Gaur, xamarri guztu zure outfitak zenbat balio. Bueno, jakingo dezuenez, betarreko hauek, Gucci, 500 euro, ez? Txalekoare bai, bueno, Bruce Springsteeneko parituztian, orduan honek ez dauka prezio hori. Eta, bueno, ikuste dezuenez ere bai, nire laguna, elegante asko, Armaniko trajearekin, orduan, beha, ja, beste liga batean jolasten ari da. Galtzak, bueno, casual, pixka casual. Galtzak, saiatu nahi ez abusatzen, ez? Zapatak? Zapatak ebai, bueno, 500 euro... Gutxi gora bera, aurreko aste buruan, bai, bueno, pixka. Merkatuan erosia, kapritxo bat, bai, betikoa. Zure baino lehante zuaz, Bueno, gauzatxoa. Hau, Hau da, Hernaniko jendia. Gutxoteitea, Hernaniko jende fina. Zine gaua. Gure favoritoa,
Gaur jendia galtuko jau, a ber, bera outfitak zenbat balion. Guriak gutxi, guazen ikusa bestenak. Guazen. Kaixo, Olympic News. Ez errez. Ez, outfit check. Zema balio zuen outfitak, esabarria zue. Armariotik ateten lehenengo. Ez dakigu. Badakigu. Ez dakigu prezioa. Gutxi gora bera. Ez errez. Merke. Merke xurria. Dena nerea dena bigarren eskukoa da. Dena bigarren eskukoa, Hau da, gutxi. Gutxi, Oida. ez errez. Bai. Zuenak? Riojako kubata, 250. 250. Rio? Enez godatzen. Beste kubata, 250 daita. 250 ere bai. Merke. 50 barkatu. Biberro aitamar. Merke. Merkegi? Igual bai. Prest zaudete, urduri zaudete? Bai. Barkatu inoz, de mikrofono polita. Oso, asko kurratu. Baina aldatu orduan txoin. Hola, Bai, hola, pixkat. Itxoin! Gauza bat ingo deu. Eutxi hau. Zenba balio du zuen outfitak. Vale. A ber, hau... Lapurtuta, Bartzelonan. Zure txaketa? Neria lapurtuta garberako zaran. Ba... Vale, trajea mango. Kamiseta aitan armariotik. Eta txankletak Zara. Nere galtzak maukakoak eta zapatillak urrats. Gora Hernaniko merkataritza txikia. Gora! Hernanin bizi, Hernanin eosi. Outfitak irati. 0 euro. Egia esan, topa utzin diate. Amerikana binteten erosi nun, eta galtzak igual 7 urte dazkate. Efectivamente, 0 euro. Egia da, iratik, egia esateu, 0 euro, Ta, kubata, irati? Garestiena. Garestina. 0 euro gaina lagunak gomiratin da dute, kubatara baita, orduan bueno, gaur egun merkea dakau. Gau paroa gaur. Zuen ustez, Mikelen txaketak, outfitak zenbat baliou? Zenbat baliou? Nik Bai? urdina eta beltza enintuzke kombinatuko. Inoiz. Zema balio du? Baina diruz. Ez que horrekin ja. Txaketa honek 30 bat. Gorena. 30 bat txaketak. 30 euro, eta poloak? Gatzak etxean. 20 bat. 20 bat. Benetan Mikel zema balio. Ni puta idea. Aspaldiro zinun. 530, hola. Gutxi gora bera, 530. Gariñek ondo ordaitzeu. Bueno, ez, baina... Tenia mis ahorrillos. Ale zuedan zuego ez? No sé yo. A ver, behar den norbait outfit check. En plan, zema balio zuen outfitak. No, a ver, no. Me cago en la leche. Venga, va, zema balio. Venga, va, dímelo, va. Venga, así rapidito. Es que de nada de Shane. De nada de Shane. Approach. Bueno, botak, ez dakit muy bien. Bueno, pues calculo 30 hamar. Gona 10, top kamiseta beste 10, eta 25, ya está. Merke, pero de calidad. Beti bezala. Outfit check. Zema balio zure outfitak? Zema denboa da. Momentu hau itxoiten. Bizitza osoa. Bakit. Apagan los grades. Vale. Dientes de metal tengo tú. De meche, Mucho boca tajante justo, tú. Da igual, ez da ikusten. Vale. Igual hemen gaude Olimpiadako outfit garestinakin. Ez? Merke? Oso merke. Egia esan, etxeko sobreekin indeu. Bai, gaur goizean pentsatuta gaina. Zer erosi gabe? Ezer. Osea, dena berezkoa. Vale. Dena berezkoa. Etxetik ekarria. Bai. Ze esango zu,
Garestina, esan barri dazu, garestina. Garestina, hortzak. Baina enzinik enitun ordaindu, porque tokatu zidazkian sorteo batean festival batenak. Vale. Berreunda berreitamarro, Baina bezitu asko jartze, porque en sí es muy catao. Bai, pixkana baitzea, pero bueno. Oye, personalidad ante todo. Es que es el mejor momento de mi vida tío. Bakit. Esaiazu, tío, la gainetik, esaiazu, ba. Approach. Zapatiak, pumak, 100 euro ingurola. Bai? Galtza bagizarakoak, 25 eurola. Gerrikoan ere itana. Ez dakit. Balio handigoak, la verdad. Bai, oparitua, maitasuna dena. Claro. Gero Alkandora zarakoa beste 25. Hau emanun Medusa festivalea. Bai? Bi aldiz bakarrik erabiliet. En sí, beste 25. Atatze ditut. Hombre, koiariak, du. Mierda bat, 20 euro lotu zen, hurbilen, eta gero erlojua, pues ez dakit. Eraztunak 40, pulsera 20, eta outfita ezin da erosi. Pertsa ezin da erosi. Pertsa, imposible erostea, tío. Ezin da erosi, bia. Ja? Jarraituko du, zer jarraituko du? Daki. Joe, jendia guapo zeone, Oso elegante, Ke modelito. Bai, jendia jantzizun bere galako arropa. Bai. Elegante asko. Bai. Entzun dezu? Bai. Zer da bai? Jutera bai A dutzen? ver. Bueno, mistoka listokok zer daude, ondartza giruan hemen, no? Bai, eliminatuta. Beste bain eliminatuta. Zengo deu, ospatu. Eta nola izate ospatzen? Ez dutelako eman txakurro berena den Taldea. saria, Eta zein da txakurro berena? pantera. Pantera. Bai. Baina pantera ez da txakurra. Ja, baina nahiago ditugu panterak. Nahiago ditugu pantera arroxak. Bai, ez? Bueno, igual urrengo proban altzate pantera arrox ezatea. Atatze gara, igual, bai. Normalian, keio pantera zarrexez baino. Bueno. Harry Potter, zein da zuen keja? Lapurrak zatela. Lapurrak? Zeba? Aserrea nabaria da. Aserrea da juten, Harry Potter. Antolakuntzako gana jungo geha, aber zeiritzu zaien ze jende asko kejaka dabil, orduan. Kaixo harrapazank, Olympic News, da galdera bat iteko. Jendea, da asko kejatzen, ez? 5 minutu gehitu izkiezuelako, proban, zeatik izan da hoi, ez? Esan diate ez dezuela esplikatu hasieran, eta orduan jendia bastante kejaka dabil. A ver, beste probatan esan dute trampak ezin ziala egin, talako gauzak. Ba, gure proban ebai legoi jarri deu, no? Eta 5 Itzein minutu... gure artean, gure hiru taldin artean. Eta 5 minutu ez zaizkizue gehiagi iruditzen. Gui deskalifikatzen ziguten, guk nahi genitun 5 minutu izatea, ez deskalifikazio bat. Osa, vengantzati datorra guztia. Ez da venganza. Ez. Mendekuak ez du balio. Zerrek ez du balio? Mendekoak ez du balio. Bueno, ikusiko dugu ere jendeaz esateun. Bueno, olimpiadak ere pet friendly. Kaixo! Ui, hola!
Olako txakurra gustatzen zaizkigu, bestelakoak ez. Bueno, hemen gabe gaurko arditxo batekin. Zu hartaldian ondo moldatzen zea? Bueno, ela mogune. Eta ze ardi zinala esango zenuke? Ardi beltza, mutur beltza. Mutur beltza hau. Gabe ardi bilikin, finalea pasako gala seguramente. Bai. Bueno, ez dakit. Azkarrin deu, baina, Ja, eskero da. Gaur, Mafiekin. Wow. Dutzi jazten duk, ez den bola. hemen ardi sexiak. Galdetu nahi genion gauza da, haber zein izan da talde desastre. Hombre, hor, ezak zein zian exactamente, esango nuke Moxkorri ratia. Moxkorri ratia? Baina, Truzkinak ebaioa. baina bat, zebiltzan, como pollo sin cabeza. Osea, lagundu hartzitzaren, baina zijoan bakoitza alde batean. Bueno, ikusiko ditugu puntuazioa, haber zesateuten. Zuek aurreko programa zintzen, gaurko ze aurre ikusten dakaztu. Bueno, uste nahiko ondo indeula orokorrian, ardia hartaldean nahiko bilduta, eraman du txakurrak, eta nahiko ondo. Baina nahi ikusi eta pixkat mozorra gabe izatez, Bai. montatzen junda pixkat zuen atrengoa. Bai, hor txitxarean, proban, hola, noratzaka jumar genuen gure ardian mozorroa gabe gatu behan. A ber, nola gatzak. Bueno, Olympic Newsetako benetako erreportarin ganan igoaz. Bueno, benetako erreportari lehialak. Gaur ardi bezala ibili diala. Ardi honenak, bi aldiz indeu. Bi aldiz indezue? Tutti frutti Ah, eta tutti autobus frutti. tragikoa. Torrizue bai. Kamara, Olympic Newsen ez da inoizateatzen. Adar la cara gaur, Erreportari lehialak, gaur hemen gukin. Tutti frutin puntuak igual zuentzako izan bardiare, bai? Gure ustez bai? Bai. Nire ustez bai. Nire ustez dut ez, baina berez bai. Eta Lehenengoak geratu gara gaina. Lehenengoak, osake finalea zoazte. Bai, baina autobus tragikoakin, Bueno, osa tutti frutti kanpora. Beste batzuk, eske tutti frutti hola da, beste batzuk, ez ditu inorrek ezautzen, Macedonia. bai. Hernanikoak, ezak guztien zudian, Xabi bakarrik. Bai, Porque Hernani txakurra, Ja, behin urnietar bat atea zuten, bai, no? Gaurko ere... Zalantzagarria, bai. bai. Ikusiko dugu berroa inzemu zuen finala. Pintxo, astaketa. Eta altxorraren bila. Zer? Ui, Letxuga? olioa. Izotza? Anana! Perexila? Zer da hau? Ez dakit. Zut bazkara ekarrizu? Ez, eta kristongo zeakate. Ez que aztu daite desastre... Zantzite? Deite deuna baitea? Deitze jo bai bafaiako ai. Bai! Venga, zego isua. Ah? Vale. Vale. Aurre irudiak! Azkeneko froga. Egia esamarra dago, irabazlea jakinda geho grabatzen nahi gala hau. Emozionatuta nago, ezin sinistu. Eta bai, hau gura bestia da, superestrella. Humorea! Girona! Sagarrotegi garaiko plan alternatiboa! Katxondeoa! Maitasuna! Eta herria elkartzeko aitzaki perfektua! Bueno, eta hain hasiko bea denek entzun nahi donakin. Sari banaketakin, venga, txalo bat! Froga guztitan bezala, psikokilerren bai, badago, berriakeko saria. Vale? Ordun, pinganillotik esan digute daudela bi irabazle. Ze irabazle hauek dira, baten batek igual espero du. Baino, Ibai Larburu eta Intza Larburu. Nik uste nun Ibaiek irabazuda, nik enun ezer espero. Zorionak Ibai. Eta sarian etzat behar lan aiteula. Urte batzutan igual ez da gora ipatu, baina iruditzen zaigu, bueno, bere meritua badakala bai, olimpiadetan azkena gehatzeak. Orduan, galtzailean saria ere sortu da aurten. Hemen dago saria, erraz bat, denen kotxesko bat, izan dialako. Eta hemen dakau diploma, esango nuke gaur ez daudela hemen, baino, gure galtzaileak dira Ave Mariako putzua aurrera, alias Ampa, txaro bero bat. Megafonian zaudete.
Mejangonian gaude. Eta zeba? Dantzaileak zede. Sari hau da, giro hoberena jartzen duen taldeantzako, olimpiadetan, ze oso importantea da giro ona, girotasuna, ez? Bai, ikainen. Bueno, eta orduan, irabazlea giro onenaren sarian taldea da... Lauterdi Plaza Berri! Lauterdi Plaza Berri, Iturria erdian, irabazteko representaniko gazte. Puntuz, puntu! Esfortzuaren saria da, egia esan, ze askotan esfortzu pixka jarri behar deu. Eta sari hau da, proba landuena egin duen taldearentzako. Proba landuenaren saria eramango du... Olimpik Mubisekoak! Karo. Hauek ez dira xatorkeitan. Eta hanpa! Eta zabez bat? Bueno, bai. Venga! Urrengo saria esango dugu hain. Eta hau da, froga divertigarriena egin duen taldeantzako. Aquí había nivel, Froga divertigarrena da... Patiñak! Organizatzaileak ez dakiz zintzatek. Etorri baten bat, venga! Bai, gazti eskerrak, gu bakarrik bestela ezkinen ezerrez, eta, bueno, hoixe, asko disfrutatu baldin mazue guke bai. Txalo bero bat! Eta sari hau da talde memelari hoberenarentzako. Horrez esan nahi du? Iguain esango ez, igual du. Eta irabazleak dira... Ampa! Ke tristura, Ampa, bizarita ez daude. Olimpiaden emaitza totala ikusita. Matematikak inda puntu guztik gehituta, psikokilerreko puntu gehituta, 3. postuakin hasiko geha, eta 3. postun gehatu da... Egun ja, garaia zala beste norbaitek irabazteko, eta besedo egin dizegu. Ez da zer. Txalo bero ba, venga! Bai. Bigarren posizioan gelditudan taldea da... Johnsonak! Venga, etorri hitz botatzea! Bueno, eskerrik asko ere eta pin-pam-pum, Johnsonak txabeldun! Hemen, pixkat dilema dakau, Irabazlearen saria da, baino, irabazleak dia. Empate bat egon da. Eta bi taldeak dia. Tutti frutti eta autobus tragikoa! Jainkoaren aukeratuaren saria. Txalo. Sari hau da. Alarraga gozotegiari esker, pastel bat lortu deulako. Ez deu lortu, ordain den dugu. Ordain den dugu, vale? Ta, karo, dazkaut, partaide guztien izenak, eta behar deu una mano inocente. Ane López, mesedez. Gure arreba, bestea.
La que sobra, no? Bueno, ane hitz batzuk, ane bota hitz batzuk. Ez dakat ezer esateko. Zuek nahikoa esate zuen ere partete bai, eskerrik asko. Vale. Bueno. Ane, ikasgora. Sangoet, ez zatela zueta besta bat sentitzen. Saiatu naiz. Irabazlea, piztinago! Arrako tarta bat, bazkari bat geroako. Espetakulo. Eta barkatu esan diote pinganillotik, mesez ezin pixa hemengo belardi, numia jolastitzeia da, bale? Han kanpoan bazkazue belardia, komun bat dao, segura eskietzate oso urruti bizi, bale? Eskerrik asko. Jode, segun polita larun bateko da. Bai. Kekarria baita. Bai, jendia guztoa, bero gehiegi. Bai, baina oso ondo pasa genuen, Bai, giro polita. Sari banak eta eharra. Bai. Zorionak irabazleei. Zorionak. Eta, bueno, beste guztiei ere, zorionak, olimpiak aurrean ateatzagatik. Eskerrik asko argazkilariei, kristolan egin dezuela, eskerrik asko koi. Bueno, hau izan da dena, ez? Bai. Hola bukatuko ditugu Oso azkar pasa zaite, Eta martxotik honea. Bai, que pena matilla, ez ingo dugu hain. Bueno, gauza bat dakau pendiente betik. Zer? 25 herri bazkaria. Ai, egia da! Koiek antolatu du. Egia da. Eta aspaldiko partez, San Juanetan bazkari ingo dugu. Bai, kuadrien eguna. Janik Espatzera, bai. Espero baiet. Bai. Bai. Bueno, bukatu barko dugu hau. Hau izan da azkeneko Olympic News. Bai. Que pena, eskerrik asko Iker. Eskerrik asko Txabez, nahi hartzagatik. Lantalde guztia hartzagatik. Bai. Eta ea aurreko Olimpiadetan Olympic News jarraitzen duen. Espero baiet. Espero deu. Jendea barko deu. Lantaldea irekita dago beti. Bai. Eta hemen bukatuko deu. Bai. Zuen hizkuntzan. Zuen etxean. Aio! Agur! Ui! Bueno, hauek ere guan jo bai oso dute, ez? Bai, deskantzatu barko dute ez da. Bai, honek zapia bat du. Honek ilea. Igual lotara, ez? Bai. Deskantzatzea. Bai. Asko. Bueno, aio, txatxatu. Bai. Indar berritzera.